Gaur, gero eta gehiago kezkatzen gaituen gai bat daukagu, eta gazteen artean gero eta gehiago ematen dela, bullyinga. Jakin dugunez, Elgoibar ikastolan kanpaina bat antolatu dute bullyingaren inguruan. Eta bertan, Nagore aurkitzen da zuzenean honen berri emateko. Arratsalde on, Nagore. Kaixo, arratsalde on. Bai, hemen nago Elgoibar ikastolako sarean, eta jakin dudanez, ikasleak prest ditugu kanpainaren berri emateko. Arratsalde on. Arratsalde on. Dakizuen bezala, zuen kanpainaren berri ematera nator. Adriana, Koldo, momentutxo bat mesedez pare bat galdera egitea gustatuko litzaidake. Adriana, zer helbururekin egiten ari zarete kanpaina? Bueno, kanpainaren helburua da informazioa zabaltzea bullyinga gutxitzeko. Jendea jakin dezan, bullyingaren ondorio larriak eta gertatzen denean beti esan eta salatu egin behar dugula. Bueno, Koldo, bukatzeko zuk zer esango zenieke gaur gure ikusentzuleoi? Adrianak esan duen bezala oso garrantzitsua da bullyingaren aurrean salatu eta ez onartzea. Azken batez horrela ez badu jokatzen gu ere konplizak izango ginateke. Eskerrik asko, oso lan ona egiten ari zarete eta segi horrela. Agur. Agur. Oso ondo, Nagore, gurire horrela iruditzen zaigu. Eskerrik asko eta hurrengora arte. Bai, agur. Bukatzeko gaurko gaiarekin bullyingari loturiko iragarki batekin agurtzen gara. Arratsalde on. Bihar arte. She stood out in the crowd, was a little too loud, but that's why we love her. She's not like other girls, she could have conquered the world until you broke her down. Are you happy now that she's on the ground? And do you realize the words you say make bruises and you're happy now that you brought her down? And she's thinking that she won't fit in 'cause you said something's wrong with her. Are you happy now? He likes science, not sports.